Eta honi buruz hitz egiteko gurekin dugu pantailaren bestaldean Olaia Duarte. Arratsaldean Olaia. Bai, kaixo, gabon. Aipatu dugu lema, konpromisoa aske eta berdinen Euskal Herria. Eslogan hori izango du EH Bilduk azaroaren 20an egingo duen mobilizazio horrek. Bai, horrela da. Eslogan horrekin gauza asko adierazi nahi ditugu. Zuk esan bezala ez da manifestazio bat izango, mobilizazio bat eta hitz egiten ari gara, ze bueno, ba, azkeneko hilabeteetan guztiak egon gara desmobilizatuta alde batetik, ez? Etxean gelditu gara, horrela egin behar genuelako, baino pandemiaren ondorioetako bat ere izan da desmobilizatzea hainbat mugimendu edo behintzat presentzialtasunak ematen duen gertutasun horrekin ba inertzia batzuk moteltzea edo amaitzea, ez? Egun nahi daguna da azaroaren 20an aprobetxatzea berriro jendea elkartzeko, elkar ikutzeko, elkar sentitzeko eta Bilboko kaleak hartzeko hainbat eskubidea aldarrikatzeko. Aukeratutako data ere ez da kasualidadea, eta bueno, data horrekin eta bertara eramango ditugun erreklamazioekin adierazi nahi duguna da fase berri bat hasi behar dugula, normalitate berria den hori gure erara egin nahi dugula Euskal Herrian eta bueno, ba guretzat jai bat izango da egun hori. Puntu azpimarratu nahi izan dituzue, hortxe ikusi zaitugu prentsaurrekoan, bertan nazio librea, justua, feminista, ekologista, antifasista, euskalduna eta baketsua nahi duzuela. Bai, hori da, esaten izun bezala, lehenengo datatik hasita adierazi nahi dugu guretzako transizio bat beharrezkoa dela, bai bakegintzan, bai gatazkaren konponbidean, bai feminismoan eta bueno, orokorrean hainbat eskubide berreskuratzeko beharra dugula adierazi nahi dugu eta zuka aipatutako eslogan horiek horrekin erlazionatuta daude. Azaroako 20an dakigun bezala Franco hil egin zen, baino aldi berean ere Santi Boguart eta Fermin eta Josu Muguruza ere hil egin zituzten egun horretan, ez? Eta guretzako hori erlazionatuta dago mobilizazioaren deialdiarekin. Ze bueno, esaten da Franco hil egin zela, baino gure ustez frankismoa ezen berarekin hil. Batez ere Espainiako estatuko aparato judizialetan, ekonomikoetan eta boteregunetan gure ustez egunero ikusten dugun bezala. Eta beraz, egun horretan goizean Fermin, barkatu, Josu eta Santi oroitzen hasiko gara, eta gero, arratsaldean, bazuk esandako gaiei helduko diogu, bai, feminismoa, ekologismoa, gure kultura, hizkuntza, euskera, nola ez, eta eskubide sozialak, ez, batez ere. Badirudi pandemia atzean uzten ari garela, neurriek ere hori iradokitzen dute, eta nolabait ere hortik ere badu honek, ez da, pandemian zehar ezkutatuta ez, baina bai bilduta, etxean, naiz eta mobilizazio asko egon diren, eta sareak ere osatu diren, baina nolabait ere, bai, bere baitara bilduta egon behar izan duen jendarte bat berriz ere nolabait kalera ateratzea ez, berriz piztea, berriz aktibatzea. Bai, azkeneko hilabeteetan esan bezala, bueno, ba, etxean egon gara, elkar ikutu gabe, distantzia horiek mantenduz, eta horrek ere gure ustez ba, gizartea pixkat apaldu egin du edo eskubideak aldarrikatzeko grina hori azkeneko urteetan adibidez pensionisten aldetik eta mugimendu feministaren aldetik edo mugimendu ekologistaren aldetik hain ohikoak ziren aldarrikapenak, deialdi masiboak eta bar, moteldu egin dira, gelditu egin dira, horrela alabeharrez izan delako, eta horrek eragin badu gizartean, eta pentsatzen dugu eskubide batzuk hor ditugula, baino zoritxarrez galtzen ari ditugu, ez? Ikusi ditugu ze murrizketa sozial eman diren azkeneko hilabeteetan, eta ematen ari dira, eta emango dira, ikusi dugu zaintza ereduaren porrota, esate baterako Gipuzkoan azkeneko egunetako albisteako oso kezkagarriak dira, ikusi dugu ze prekaritate maila dagoen, ez? Euskal Herrian, lan arloan, Eusko Jaurlaritzako pobreziaren datuak azkeneko inkestan esaten dute ere, geroz eta jende gehiago, familia gehiago daudela
pobrezia egoera izateko arriskuan, eta guretzako pandemiak areagotu egin ditu ja mai gainean zeuden arazo eta realitate struktural horiek, eta ezin dugu normaltzat hartu orain etengabe esaten den nueva normalidad, normalitate berri hori guretzako horrelako egoerak ezin ditugu normaltzat hartu, beste eredu batzuk beharrezkoak dira, berriro kaleak hartu behar ditugu, jende aktibatu behar da, elkar ikusi, elkar zaindu behar dugu eta horretarako aprobetxatu nahi dugu azaroaren 20an eta hortik aurrera torriko diren beste egun eta bueno, ba, momentuetan. Ederki ba, Olaia Duarte, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik.